Imanole Urrizti naiz, Armeria Eskolako zuzendarixa. Armeria Eskolan gaude, izan bezala Ibarren, eta lanbide heziketako ikastetxe integratu bat eta publikoa. Ziurtagiriari dagokionez, akuilu bat, bezala ere ikusten dugu, gure pixka bat funtzionamenduan eta gure euskararen erabilera honetan aurrera egiteko. Baita ere eredu bat izatea eta kontraste hori egin ahal izatea, gure hutsuneak eta detektatzeko gai izango garelakoan gaude eta beti ere hobetzeko, gure pixka bat funtzionamendua euskararekiko behintzat konpromesu horretan aurrera egiteko. Agian izan daiteke argiaren kolorea edo ez da horiskarain bat edo eman ahalko genioke. Zergatikan, ikusten dut hizkuntzaren kudeaketa azkenean toki guztietan dago argia moduan, eta bestalde batetik bide bat markatzen du, nondikan joan behar zaren, zure kudeaketan, zure funtzionatzeko moduan, nondikan joan behar zaren, pixka bat gure realidadera etorritza, Ibar eta gure ingurura ikusten dudana da, gutxika badijoazela otxura horiek eta aldatzen eta euskararen erabilera altuagoa dela, baina oso motel dijoala hori, pausu horiek ematen oso motelari garela. Gustatuko litzaigukena da hori, euskara ez izatea bigarren plater bat edo bigarren aukera bat, gure harremanetan eta gure funtzionatzeko moduan, baizik eta izatea modu naturalean gure funtzionatzeko moduan erabiliko genuken hizkuntza.